Eguno, Bizkaia, zemuz! Ni Salsiño nahi. Abusu ikastolako guraso eta abusu ibialdiko youtuber famatuena. Youtubera nahi zenez, mesedez jarri zure likeak, zure idatziak eta klikatu eta jarraitu nire hurrengo bideoak. Egingo dugana da, azken finean, dakizuenez, abusu ikastola tokatzen zaio ibialdia hurrengo urtean, orduan, nire helburua da pixkat bideo laburrekin jendea animatu parte hartzera eta pixkanaka girotzen eta jendea motibatzen eta animatzen parte hartzera. Ibialdia guztion gauza bat da, guztion artean egin behar du, guraso, irakasle, ikasle, langile, auzo, denon artean egin behar du, gauza eder bat egiteko. Orduan, animatu parte hartzera, eta besterik gabe, adi egon, eta benetan, eskertzen dira zuen iritziak, eta ideiak baldin badituzue, idatzi jarri eta komentatuko ditugu. Sare sozialetan ere jarriko ditugu informazio eta hori, baina, bueno, ongi etorri, ia formula honi funtzionatzen duen. Ondo segi, musu handi behar.